Venga. Gorputza hazteko, mugitzeko, berotzeko, janariak sortzen du energia behar dugu. Energia behar dugu, eta Janariak xertu dugu eta gorputzeko zeluletara animaliak inguruan edo beren baitan gertatutako aldaketen berri izan informazio prozesatu eta integratu eta ondorioz erantzun koordinatu bat eman ahal izateko sistema. Gorputzean oxigenoa, ikagaiak, karbono dioxidoa eta lakoaz garraiatzeko odola erabiltzen da. Eta denaren motorra ugaltze aparatua, aizue, zertarako balio du ugaltze aparatua? Gure espezialen iraupena zibilitatzeko sistema dugu aparatua. Aha, beraz, aizu, zu pentsatzen duzu ugaltze aparaturik gabe gure espeziak bizi non daitekela? Ez, desagertuko ginateke. Beraz, harremanetarako ezinbestez ugaltze aparatu bat behar dugu, ezta? Hauxe dugu iraitz aparatua. Zertarako balio zuen iraitz aparatuak? Odola garbitzeko. Odola garbitzeko. Hori esaten zuen, adieraziko duzu pixka garbiago? Germua edo pixa sortzen du. Eta pixa horren bitartez zer kanporatzen dugu? Ze ondakin klase? Ondakin skonduak. Gaixotasuna sufritzen duten pertsonek beraien gorputza desitxuratuta ikusten dute, lodia ikusten dute, nahiz eta oso apalea. Hori gertatzean, egiten dutena da astindala gutxi eta gutxi okatu, eta azkenak horrela gelditzen dira. Azkenak horrela gelditzen dira, eta egondia kasuak dira. Egondia kasuak dira. Bulimea duten pertsonek neurririk gabe jaten dute. Eta jan bezain pronto bere buruari botaka eginarazten dute. Zer gertatzen dira? Beraiek hasten gara jaten, eta beraiek bere buruari botaka eginarazten dute. Gastatzen duguna baino gehiago jaten dugunean, loditu egiten gara. Errepikatu mesedez?